Garai berriak bizi ditugu Euskal Herrian. Garai hauez baliatuz, elkarlanaren indotik, urrats berri eta sakonak emateko unea dela uste dugu. Ezinbestekoa da, elkarrekin aurrera egitea. Ilusioa eragingo duen ziklo berria eraiki ahal izateko. Eta bide honetan, herritarrok protagonista nagusi bilakatu nahi dugu. Jarrera positibo honek eta norbanakoak zein kolektiboak diren eskubide zibil eta politikoetiko begirunetik abiatuz, demokratikoa eta unibertsala den eskubide batekiko atxikimenduak biltzen gaitu. Hau da, erabakitzeko eskubidearen atxikimenduak. Norberak etorkizunera begira proposa ditzakeen proiektuetatik haratago, uste dugu posiblea, beharrezkoa, egokia eta zilegia dela oinarri demokratikoa duen eskubide honen jendarteratzea eta egikaritzaren inguruko ekimen kolektiboa. Pentsaera ezberdinen arteko elkargunerako aukera eskaintzen duen eskubideaz ari baikara. Guzti honengatik, hau da gure aldarria. Herri gisa gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea dugula. Eta erabakia hartzea herritarroi dagokigula. Otsailaren 28an, ostirala, egun osoan zehar, kanpaina honen edo mugimendu honen furgoneta bat urnietan egongo da. Ziurrenikan kokatuko da puntu fijo batean, herrian zehar ibili ondoren, da izango da Zaldundegiko plazan ziurrenikan, baina bueno, oraindikan erabakitzeko dago. Bertan, hainbat bideo ikusi, atxikimenduak, kamisetak, denetikan egiteko aukera izango da. Gero, martxoaren 7an, ostirala, gaueko 10etan, Saroben gaztazati bat dokumentala proiektatuko da. Dokumental bera, Xoxokako eskolan proiektatuko da martxoaren 21an, ostirala baita ere. Martxoaren 23an, maila jarriko dira herrian zehar, eguardiko 12etatikan ordu bieta, baita ere helburu berdinarekin, gizakaterako atxikimenduak lortu eta kamisetak saldu eta bar, kanpaina egiteko. Eta gero baita ere esan, oraindik zehaztu gabe baldin badaude egunak eta ba, maiatzaldea horrela, espero dela kirol ekitaldiren bat, herriko elkarte ezberdinekin eta kultur ekitaldiren bat ere antolatzea, baita ere herriko kultur eragile eta talde ezberdinekin.